Aralar bere proiektu abertzale eta ezkerrekoekin aurkeztuko da, aurtengo hauteskunde hauetan. Sinisten dugulako Beasainen posible da ezkerreko eta abertzala izango den alternatiba bat. Haize berriak, kudeaketa eredu berriak, politika egiteko molde berriak behar direlako Euskal Herrian eta baita Beasaingo herrian ere. Gure lehentasunak herri ekologiko eta berde bat izatea, eskualdeko mugikortasun plan bat bultzatzea, gizarte politikak sendotzea, benetako parte hartze bat bultzatzea, privatizazioari muga jartzea, hirigintza behingoz pertsonen zerbitzura jartzea, eta neurri honetan gazteen emantzipazioare erraztea, krisiari ezkerreko irtenbideak ematea, parte hartzeari segiz, gazteak behingoz Beasaingo udalean politikan parte aktibo izatea, eta kultura mailan ekipamenduetan aurrera egitea, utxuna handia ikusten dugulako, eta euskera, Mikelek esan bezala, Euskal Herrian bezala, Beasainen ere lehen hizkuntza izatea lehenesten dugulako. Alderdi politiko bezala, herritarrei bidea irekitzeko tresna bat gara, eta udaletxeko ateak, unaiek esan duen bezala, ireki nahi ditugu. Gaur egungo familien arazorik larrienetako bat langabezia da. Beasaingo langabezi tasa gutxi gora bera 12,50%koa da. Eta tasa hori gehien bat ematen da 25 eta 39 urte tarteko pertsonetan. Beraz, gaztea gara laneratzeko zailtasun gehiena ditugunak. Panorama hontan etxetik irtetzea eta independizatzea gure bizi proiektuak aurrera eramateko geroz eta zailagoa da. Gure ustez, etxe bizitza modelo egokiena alokairuzko etxe bizitzak dira, alokairu soziala gazteentzat. Eta gero, Beasainen dauden hainbat lokal erabili gabe, hauek etxe bizitza bezala moldatzea. Bestalde, Beasainen utxik dauden etxe bizitzen zentsu erreal bat eskatu nahi dugu, etxe bizitza horien alokatzea ere sustatzeko. Gure zaharren egoera ere oso prekarioa da alde ekonomikoa ikusita, eta gero beraiei zuzenduta dauden errekurtso sozialen kalitatea ere geroz eta txarragoa da privatizazioaren eraginez. Orduan gure ustez, krisi garai honetan udaletxeko zerbitzuak eta zerbitzu sozialak langile publikoekin kudeatzea da egokiena, eta privatizazioa eta errekurtso sozialen enpresa bihurketa alde batera uztea.